Eta zuzelan enteratu zinen gerra hasi zanik? Bueno, bantxe baserri zen 9 urtegaz. Zakordetan asko. Claro, gurien segida hasi ziren, entero ginen ondo, bai? Ama, hemen argurie. Pedro, neuzi zena, segida apuntau zan berri zen. Areruki bezanan voluntario, zen ziren. Roman bai, sobre todo Pedro nagusiago esan. Eta problemako ekiere zan. Lehenko egunetik gehiago Pedro ebili zanan berri zen egon ziren problemak. Goiz ginen orduan enteretan komentuen, torten ziren Santanderinuek eta Asturianuek. Da arek erlegio kontuen kontra egozan, da peliko eguen. Da akordetan azmi, Pedro periko esaten gendune, berrizko komentuen peliko eguen mojakin. Zer arek fusila hoitere zan, mojak eta badiek eta holan. Eta honek gaztiok kuadrilie voluntario joan ziren, guardia gehien, fusilekin, edo eskopetakin ez dakinik, eskopetak izango ziren igual, zer fusileko orduan ez dakit, eskopetakin bat ez. Kasar nahiteren da. Eta tien egon ziren itxaroten, torriko ete dien, da gero egunetan gauta egun, ari ze bigiletan torrizta itxesan. Klaro, horrepe, gero kastiga bat edezan horretik, hori da kontu, Holan entera ginen, eta gero bombarduek egazkine pasetan ziren, Iturbetik irunan anbotan agertzen ziren, eta beste, pentsatan gendun, orduan beti denpora nahi bala, ze bezitan egoten ginen, ilun egon daiten, ze txin etorten egazkinek, esaten ginen, baina egun guztietan egun diona, da agertzen ziren irunan ganetik, eta gu eskutautean etxe hostien, baina zelako jo, zu bat zazpizen sartut, eta Mula baten azpien, hueko bat, zulo bat. Txego hueko bat, eta besteko zaganera. Bateke berba altu egiten baban, ez dik, ixi, ez ginen sentiegu, entzungo enteren egazkinetik. Bai, hola bizitonterizak. Akostetan azni, amak urtetaban etxetik, da etxe hostetik ara horra zugat zazpire sartzeko, erropa holo bilun bat ipinik kapan moruen, ikusi ez da ezen egazkinetik. Itzela zan, itzela.